Bideo honetan azalduko dizuet nola idazten den 50. Mekanika berbera da, baina kasu honetan 50 zenbakitik hasi behar dugula. Gero gehitzen diogu 10ak, 10, 11 eta 12. Oraintxe ikusiko dugu nola egiten den. 51, 40 eta 11. 52, 40 eta 12. 53, 40 eta 13. 54, ikus dezakezunez, 40 alde batetik eta geroa 14. 55, 40 eta gero 15. Eta zifrak 5 eta 5. 56, zifrak hauek dira 5 eta 6, baina nola idazten den 40 eta gero 16. 57, oso bezalatxua, baina kasu honetan 17. 58, orduan aldatzen dugu eta jartzen dugu 18. Eta azkenik 59, nola da 40 eta gero 19. Horrela idazten dira 50 marrak, los 50. Se parte del 40 y después del 10, del 11, del 12, del 13, del 14 y del 15. Azkenean, gehiekitak dira, son sumas al final.